Idazkari nagusia, mendi egunon. Egunon. Ezer baino lehen, Bart Pese Euskadiko Ezkerraren Batzorde Nazionalaren aurrean esan duzunaz galdetu nahi dizugu, estatutuaren erreforma hitzartzeko aukera ondiak ikusten dituzula, zeren inguruan, eta zein talderekin ikusti, ikusi duzu adostasun maila nahikoa? Guztiekin, talde guztiekin. Nik uste estatutoa berritzeko eh, esaten dugunean, esan eh, nahi badugu, eh, eskumen gehiago lortzea, eskumenak bermatzea, hiritarren eskubide sozialeak sozialak blindatzea nik uste dut alde horretatikan mm, bueno nik uste dut leku oso zabala dago akordioak lortzeko ez eta denon kezka da ba nola e, gaude presente Europa mailan adibidez, nola erabakitzen diren hainbat eta hainbat gauza, gero eta gehiago Brusela zen, ba nola e, erkidego bat, Euskadi bezalako erkidego bat, eskumen propio e, eh, kartera zabal batekin nola eh, egiten dugu gure presentziaan eta gure influentzia, ez? Eta baita ere, ba, bueno, nola eh, beste erkidego batzuekin kooperatzen dugu, eta nola zaiesten dugu eta negoziatzen ditugu gure eh, bueno, hainbat eta hainbat desakordioak daukagunak eta normala da e, eh, gobernu zentralarekin, ez? Orduan, nik uste dute badago eremu oso zabal bat akordioa lortzeko eta estatuto berritzeko, indartzeko gure autogobernoa eta hiritarren zerbitzurako hobetzeko, ez? Azken finean gobernatzea da hiritarren zerbitzura egotea eta euren eskubideak bermatzea eta, bueno, ampliatzea baita ere, ez? Eta alde horretatik nik uste dut beintzat, e, sozialisten aldetik, nik eremu oso zabala ikusten dut indar politiko guztien artean. Gero, bakoitzak dauka, gero beste e, pretensio politikoak, legitimoak direnak, noski, eta, bueno, oiek dira, ba, bueno, gero duda juridiko gehiago dauzkatenak, ez. Baina beraz, autogobernuari buruzko lantaldean, ikuste duzu modurik alderdi guztien artean adosteko, testu artikulatu bat, eta urten bertan? Hombre, a ver, <laughs> testu artikulatu bat egitea, darama, denbora asko, ez. E, orain, egin behar duguna talde politikoak da, base batzuk adostea edo beintzat aman komunean ipintzea gehien daukaguna eta gero baita ere, ba bueno, zer gauzetan ez gaude hain eh, ados e, talde gehienak, ez hori da egin behar duguna dugun lehen leana, ez, urrengo asteetan, eta gero, adostu behar dugu baita ere, talde parlamentario guztien artean, nola eta nori enkargatzen diogu e, lan artikulatu, lan base hoiek transformatzea proiektu artikulatu batean eta hortarako ba, denbora e, eman beharko dute espertuak edo, edo, edo zein pertsona enkargatzen dioguna egiteko lan hori eta gero bultatzeko lan hori legebiltzarrera, ez? Testu Ponentzira. Destu artikulatuaren zirriborro hori jaurlaritzak egitearen aldeko dalderri da sozialista ala kanpotik beste erakundere batek egitea nahiago eusko ikaskuntza aipatu izan da. Bueno, adostu behar dugu talde parlamentarioak. Nik e, gure iritzia da e, gobernua ez, ez dela gobernuaren lana izan behar, baizik eta legebiltzarraren lana eta legebiltzarraren enkargu bat eta enkargu hori adostu behar dugu gure artean nola egin ba, modu oberen batean, ez? Uhum. Eusko Alderri Jeltzalea EH Atxe Bildu eta Elkarrekin Podemos eztabaidan erabakitzeko eskubidea txertatzearen aldea azaldu dira, erabakitzeko eskubideran aldeko ituna aurrera aterako balute ze jarrer hartuko luke Alderdi Sozialistak bai legebiltzarren eta baita gortetan ere. Bueno, guk argi esan dugu, ez? Eta oraintze bertan azaldu dut zein da gure posizioa. Gure posizioa da Herri, Euskal Herriaren e, posizio nagusiena, ez? Inkestetan ikusten dana. Zer nahi dute Euskaldunok? indartzea bere autogobernua eta zabaltzea ba, hain den bezala, ez? Hortan egongo gara sozialistak, ez gara egongo e, legalidade kanpotik e, kanpoan dagoen gauza bat defendatzen alde batetik, ez delako gure gure posizio politikoa, baina bestetik, eske azken finean gure erreforma geldituko zen. Ze hemen guk ez daukagu eskumena hortaz hitz egiteko eta adosteko eta aurrera ateratzeko, hau da, zuk erabakitze eskubidearen gauzatzearen aldekoa bazara, eraman ezazu proposamen hori daukagun e, kongresuan batzordera, eta erabaki eta proposatu eta akordioak bilatu eta aurrera atera, ez? Azken finean, guk gure estatuto berriztearen barruan sartzen badugu ingrediente hori, ziurazki, E, geldituko da eta balio gabetuko da gure estatutoa eta nik ez nago hortan. Nik sartu naiz estatutuaren erreforma, estatutuaren erreforma aurrera ateratzeko eta batez be hiritarren zerbitzura ipintzeko gure autogobernua. Egon den bezala azkenengo berrogei urteetan. Hortan gaude sozialistak eta ez frustrazioa generatzen, prometitzen jendeari gauzak ezin direnak eta baita ere azken finean ba ba Kataluniaren eredua jarraituz, ez? Nik e, hortan ez gara egongo sozialistak. Bere e, bakitzeko eskubideak izan dezake beste formulazioren bat, alderdi sozialistako nar dezakenik. Eske erabakitza bakitzeko eskubidea era eskubidea da, eh? nik ez dut ikusten beste formulazio iniotik inora, ez? Eta dago beste aukerarik eh e, esparru horretan aurrera egiteko edo garatzeko. A ber, nik zertan gaude? Eh hobetzeko autogobernua praktikoki eh, eskumenak zabaltzeko, jendeari eskubide gehiago eh, egaratzeko, blindatzeko daukagun eskumenak eta konkistatu ditugun eskubide sozialak azkenengo berrogei urteetan, alabeste gauzetan gaude. Guk, behintzat, sozialistok gaude hortan. Eta nik uste dut, herriaren gehiengoa baitare hortan daudo. dago. Nik uste dut, galdetzen denean, posik daude bere erakundeekin, ondo baloratzen ditu Euskal erakundeak, Euskal eh, klima politikoa, barora, oso ondo baloratzen du osakidetzak, ertxantza, zerbitzu publikoak, gure RGI-a, babes soziala, a ber, guk daukaguren autogobernua ondo baloratuta dago, baina jendea, edo berdin jarraitu nahi du, gehiengo batean, edo gehiago eta sakontzetan ikuste dut hortan egon behar garela, ez? Nola sakontzen dugun gure autogobernua, nola blindatzen ditugun gure kompetentziak, fin, Hori da, eta hortan egongo gara sozialistak eta gainontzeko taldeak hortan badaude, ba nik dut, atera dezakegula e, erreforma bat lege aldi honetan. Gero, Nola hartu duzu, eh? Atxe bilduk, Gernikako estatutu osorik betetzeko eskatu ziregarri duen legezbesteko proposamena, zehazki eskatuko du legebiltzarrak biltzarrak bila beteko epea eman diezaiola Espainiako gobernuari, Gernikako estatutua betetzeko egutegi egorri dezan. Bueno, demokrazia bereateak beti zabalik dauka, ez? Eta nik e, zikartzen dut, ez? Azken berrogi urteetan, ezkera bertzaleak erakundetik kanpo egon da beti, e, erakundeak kritikatzen, autogobernoak kritikatzen, legeak kritikatzen, eta guk aldiz egon gara besteok ba, eraikitzen gaur daukagun Euskadi, ez? Euskeraren legea egiten, gure Euskal Unibertsitatea aurrera teratzen, eskola publikoa aurrera teratzen, hortan egon gara, eta nik, bueno, posik nago, ezkera bertxalea orain, Bide honetara badator eta defendatzen badu gurekin eskumenak e, ber, e, eskuratzea, ez eskumen pendientek daudenak, eskuratzea eta, negoziak eta negoziaketan negosiaketan sartzea eta babesa ematea gobernuari jarraitzeko negoziaketak egiten espainiako gobernuarekin pendiente oraindik dauden eskumenak gurera etortzeko. Alderri sozialistak beraz babestuko luke proposamen hori bueno, ikusiko dugu ze terminotan dago eta ez da beti dago zuzenketaren bidez egiteko ba, moldaketa ez, mm hori, -hmm. da joko parlamentarioa denon artean dagoena. Mm -hmm. Katalunian eratu da parlamentu berria eta Carles Puigdemont da investidurarako hautagai bakarra ikuskizun dago zer gertatuko den Puigdemonten investidurarekin ze analisi egiten duzu Kataluniako egoeraren inguruan. Ba, dagoela euren eskuetan, egun da berrogeta mamma e, bertan bera ustea, eta konpromisoa egin duten, konpromiso publikoa, eta auzitegien aurrean, hainbat eta hainbat e, nagusi politiko katalanak, e, ba, lege barruan e, ejekutakutuko dutela e, gobernua, ez? Orduan, nik espero dut, horrela, izatea, ez? Eta Katalunia berera bueltatzea eta hiritarren agenda agenda politikoan ipintzea, ez? Nik uste dut Katalunia hainbat eta hainbat hiritar daude abandonatuta bere erakundetik. E, osasun sistema ez dago ondo, funt, ez du funtzionatzen ondo. Eskola publiko asko daukate barrakoiak eta umeak dabiltzate barrakoi hoietan hainbat eta hainbat urte. Nik uste dut Horta hitz egin behar dela Katalunian, ez? Eta hoiek dira benetako hiritarren kezkak eta eta premiak. <hazitzen> Pedro Sánchez zientzun diogu babestu egingo duela legalitatearen defentsan Espainiako gobernuak auziteki konstituzionalarean aurkez dezakeen elegitea ulertu behar dugu beraz Puigdemonen investidura galaraztea lehentasuna dela, unenetan alderri sozialistarentzat. Ez, guk ez dugu galarazten, baina nik uste dut Pusdemont hain abertzalea bada eta hainbat kezkatzen bada Katalunias, ba egin behar lukela da ez lotzea bere etorkizun pertsonala Kataluniaren etorkizunera, ez, eta nik uste dut orain gaur egun Puzdemon ostopo bat da Kataluniaren txat eta ez irten bide bat, ez, eta nik uste dut alderdi abertzaleen artean ziuraski dagoela jende oso aproposa president kargua hartzeko eta, bueno, Katalunia gestionatzeko, ez, eta azteko politika egiten eta negoziatzen Espainiako gobernuarekin eta erakundeekin nola, e, bueno, gauzak hobetu Kataluniarako eta eta kudeak eta hobeto, ez. Bide bat ez babesa izan du Espainiako gobernuak, konstituzioaren egun da berrogeita mabosgarren artikuluaren aplikazioan, ze balorazio egiten duzu, rajoiren gobernuak egindako artikuluaren aplikazio hortaz? Ba egiten dutena e, eh, Kataluniako erakundetan dauden funtzionario publikoak eta goikarguak, ez? Ona. Normaltasun osoz, kudeatu da e, eh, Kataluniako autogobernoa egun eh, da bosteko aplikazioarekin, ez? Azken finean, Puzdemonen eskuan, zegoen, ez aplikatzea egun eh, da berrogetan eta bera, eh, bueno, aukeratu zuen, eh, ez deitzea hauteskundeak eta azken finean Espainiako gobernuari zion geratu beste aukerarik, baita, baita ez aplikatzea e, a, eunda berroketa ez? Orduan, nik ondo ikusten dut, eta ondo nik uste dut gauza ona izan zela, eta beste remediriek ez zegoela, ez? Uhum. Eunda berrogeita magosta aplikatzearekin batera, lortu zuen peso egin nolabait esateko konstituzioaren erreformari buruzko ez zabaltzea, gortetako legialdi honetan hasiko dela uste duzu ez tabaida hori? Nik uste dut, urte asko galdu direla e, Espainiako kongresuan honetaz eztabaidatzeko ez? Eta beharrezkoa da. Nik uste dote, konstituzioa erreformatu behar dela. Erkidego, erkidegotan gaudenak e, politika egiten eta eukidugunako horea eusko jaularitzan adibidez egoteko dakigu gauza asko hobetu behar direla Espainiako autonomia estaduan eta nik uste dote aprobetsatu behar dutela behintzat legealdi honetan, haman komunean ipintzeko e, talde guztien artean, zeintzuk dira puntu beltzak konstituzioan, eta, bueno, finkatzeko nondik nora joan beharko lirateke ba, e, ba, konstituzioaren erreforma, ez? Eta ja, urrengo lege aldian, ba, probetzatu eta egin e, erreforma, ez? Nik usteo beharrezkoa dela erreforma egitea. Horain, nik usteo, e, alderdi batzuk daudela, alderdikeri gehiagotan, ez da, ez politika nagusia egiten, letra nagusiekin, baina beintzat aprobetsatu behar dugu finkatzeko erreformaren limiteak eta eta esaten dudan moduan e, ikusteko ze funtzionatu duen txarto, ez? Eta eta erreforma. Estatu Espainiarrean Espainia beste naziorik balden galdetuta Pedro Sánchezen azken erantzuna izan da bere autonomia estatutuak definitzen duena dela erkidego bakoitza Sevillaan zuen ekitaldia. Eztuko arena entzun Estatu plurinazionalari buruzko aipamenik zertan geratu daro termino hori? Niri bezait kezkatzen gehiago ez, hitz egiten bada ez ez bada hitz egiten, nik beti defendatu dut, e, Espainiaren barruan nazio ezberdinak gaudela ez, eta hori ja daukagu naiz eta batzuk ez ikusi nahi daukagun konstituzioan ez? zergaitik iruroge eta mazortziko konstituzioa desberdintzen du nazio, nazionalismo eta naz, nazionalidade eta erregioaren artean. Ba, nazionalidade, zuzenbide konstituzionalan eta doktrina konstituzionalan gauza bera da nazio eta nazionalidadea. Ez orduan, nik uste dut hori ja dagoela, nik uste dut, ba bueno, argiago ipini beharko genukeela erreforma konstituzional batean, ba ondo. Nik ez, da, nik ez dut ikusten hor estabaida eta estabaida ipintzen duena hortan ezke ez du ondo irakurri Espainiako konstituzioa. Orduan errekomendatzen diot irakurtzea lasaiki. eta irakurtzea baita ere konstituzioaren gurasoak, ez? Nik uste dut ponenteak eta momentu hartako diskurtsoak oso esanguratsoak izan ziren. Gaiara bat aldatuz Frantziako Justizia ministroak publiko gehi bai estatu du, presoen inguruan lan esparru bat sortu dutela, ipar Euskal Herreko eragileekin, eta zuk zer horrek inteligentziaz jokatzeko unia dela esan duzu, ze mugimenduren aldekoa zara? Hombre, eta indarkeria utzi du ja, orain dela, zei urte, ez, hori alde batetik, eta bestetik, Beti eskatu izan genuen etari e, kondena hori bikoizta e, e, etako presoei ustea alde batera, ez? Eta nik uste dut orain e, etako presoak aitortzen dute irtenbide irten pretsonalak izan behar direla, eta ez dala egongo inondik inora amnistia osorik, eta ibilbide e, pretsonal horretan azten badute presoak E, ba, aitortzen ba, kaltea egin dutela euskal gizarteari eta gizarteratze prozesu batean nahi dutela sartu, hombre, nik uste dut Espainiako gobernua aprobetsatu beharko luke e, aukera hori, ez? Eta nik uste dut gainera e, etako eta kopresoak harreman gehiago behar dutela beren zenideekin eta beren lagunekin gizarteratze prozesu hori azkartzeko, ez? Nik nahi, nahi ditut preso guztiak irtetzen direnean gizarteratuak e, sentitzea, ez, eta eta er, errekonizitzea gizarteari itzelesko kaltea egin zio, ziotela, ez, eta hortarako, ba, nik dut e, urbiltzea, ba, pauso legearen barruan dagoen pauso bat da, ez, e, gu gure garaian, zapateroaren garaian, e, egin zen, ez? hor e, dago nanklarez e, bidea eta nik uste dut hori e, da egin behar dena, ez? Euskadiko alderri sozialista zer dago prest horren e, alde egiteko? Espainiako gobernuarekin esate baterako, harremanik, e, alderri populararekin? Bueno, guk daukagu erakundean interlokuzioa eta pertsonalki interlokuzioa daukagu, ez? Eta guk gure aldetik egiten duguna egiten dugu, baina ez daukagu gobernuaren e, erresponsabilidaderik, ez? E, tamales, Espainiako gobernuan alderdi popularra dago, ez? Eta, bueno, eurak erabaki behar dute. Denbora gainera etorrez egu, mendia baina utzi guzu labor bada ere beste pare bat gairen inguruan galdetzen, irunen batetik, Santano Alkatea kargutik kendu du Xabier Iridoi, iriguntzako zinegotzi jeltzalea, arriskoen egon liteke, pese eta EIOTaren arteko udal gobernu akordioa irunen, eta horrek zipristin dezake beste erakundeetako akordioaren bat? Nik uste dute irunen jasozen atzo, irunen geratu dela, ez? Eta nik uste dute azalpenak eta hobe e, azaldu dezakeena izan beharko da alkateak, ez? Alkateak bera, e, alderdi sozialista eta alderdi jeltzalea, nik uste dute ez daukagu hortan ezer esan behar, ez? E, da iruneko kasu bat. Bilbori dagokionez, hiri segurtasun politikak birplanteatu beharrik ikusten duzu, Ibon Urrengo Etxearen eta Otsarkoagan, Lucia eta Rafael senarremazten hilketen ondotik? Bueno, ziurtasunari buruz hitz egiten dugunean, askotan hitz egiten dugu percepzioa erabiliz, ez? eta gauza bat da percepzioa, iritarren percepzioa, eta beste gauza bat da e, zifra, estadistikak. Ez? Alde horretatik nik uste dut, Euskadi eta Bilbo, Euskadi hiri buru bezala, e, da hiri ziur bat, ez? baina egia da, e, nik uste dut, e, jaso dana, azken hilabeteetan, e manifestatzen duena da e, koordinazio gehiago egon behar dela erakundeen artean eta mm, umeekin landu egin behar dela adin e, goiz batean, ez. Momentu hortara ez eltzeko. Eta eguneko bat dugu gaur Bilboko hautzigian kabakasendiari injusto iruditu zaio oso ugarteko delakoak jarritako salaketaren inguruko epaiketa, inigo kabakasen eriotza eragintzuen polizia kargaren epaiketa bera baino lehen ba egingo dela azkenean ugartekok jarritako salaketaren ingurukoa zer ditzen zaizu? Bueno, pertsona particular baten ekimen judiziala da eta epaileek erabaki beharko dute zer dagoen hor, ez? Baina bestetik nik uste dut behar duguna da lehen bai argitzea kabakaz hausia, ez? Eta sententzi bat izatea eta eta denak argitzea alde guztiak, e, ba bueno, nolabait satisfakzioa emateko, ez? Nola nahi ere ez dizu zerpentsa ematen lehen bizi ba egiteak gaur egingo den epaiketak eta ez gerta eraren ingurukoak? Bueno, epai, epaiketa ezberdinak dira eta ziurazki espedienteak baita ere oso ezberdinak izango dira eta komplikazioak baita ere ezberdinak izango dira. Baina nola nahi nik berri, berriz esan nahi dut lehen bai lehen argitzea beharrezkoa dela eh, kabaka zauzia. Bai doia Euskadiko Euskadeko sozialistako idazkari nagusia eskerrik asko gaur goizean Euskadi erratian gurekin izateagatik. Zuei, agur. Goizeko, agur, goizeko bederatzi tardia...